Albistegia bezala gaur solasaldia ere Laudiotik abiatu behar dugu. Notizia baita Guardian Glass lantegiak abiatu duela gaur goizean labea itzaltzen hasteko prozesua. Goizaldean iritsi dira lan horretan ariko diren kanpoko beharginak eta orain ordu bete jakinarazi du zuzendaritzak hasi dituztela itzaltze lanak. Artean Jaurlaritzako eta Osalaneko teknikariak iritsi aurretik, horiek ere iritsi dira dagoeneko. Sindikatuei Jaurlaritzari eskatu diote atzo enpresarekin hitzartutakoa bermatzeko prozesua geldiaraz dezala. Agortu behar dugu Ainize Gastaka Laudioko alkatea. Gastaka Andrea, egunon. Opa, egunon. Hasi da Guardianeko labearen itzaltzen prozesua, sindikatuei agindu hori eman diela, jakinarazi du zuzendaritzak. Zuek izan duzu, berri ofizialik? Ia, bai, bilera horretan, atzoko bilera horretan ere parte izan ginelako. Orduan, bai, lekuko izan ginen, hola gobernua eta Guardianen artean lotzen zuten akordia. Bihar, gaur bertan hasteko itzaltze kontrolatu horretan, eta, nola planteatzen zuten, Eusko Jaurlaritzak aukera zeukala negoziatzeko inbertsore berriekin. Hortaz, jakin badakizu den komiteak egiten duen balorazioa, zalantzak dituztela, bermeak nahi dituztela, ze aukerarik egokiena edo aukera egokirik badago, kasu honetan. Baina gutxienez berme gehien eskaintzen diena langilei eta orokorrean plantaren etorkizunari bada labea berotan ustea, hot hold deitzen dena. Orduan, ez dutenez komunikazio nahikoa edo berme nahikoa ikusi, horre ematen da euren arteko eztabaida edo desadostasuna. Beraz, atzo Laudioko udala presente egon zen, Jaurlaritzak eta Aldundiak zuzendaritzarekin egindako bilera horretan. Zuek zerbait planteatu zenuten bilera horretan, udal bezala? Egia da gaur orain gobernuko kideak sartu behar direla ikuskatzeko, eta eskaera izan zen ikuskatze talde horretan ere komiteko partaideren bat egotea, eta adostu zen prebentzio delegatuak parte hartu behar zuela talde horretan, ikuskatze egongo den talde horretan. Hori da zue planteatu zenutena eta onartu zena ulertzen dut. Bai. Zuek nola nahi ere, diozue komiteak esaten duela, labea erabat berotan mantentzea dela bermerik ziurrena. Baina ikusita zuzendaritzak hortarako prestutasunik ez duela, hau izan liteke irtenbideen faktible bakarra? Ia, hemen labeak markatzen du, markatuko du etorkizuna ez, nola geratzen den, prozesu honen amaiera nola geratzen den markatuko du etorkizuna. 3 aukera daude. Ez dakigulako zein izango den amaiera edo ondorioa. Lehenengoa geldi langileek lortzen badut eta berotan mantentzen badute, negoziatzeko gaitasun handiagoa izango dute balizko elemento bat dutelako. Eta, 2012 urtean izan zen grebaren egoera berdina izango litzateke. Beste aukera da, gobernuak Guardianekin adostu duen aukera. Dela itzaltze kontrolatu batetan. Kasu horretan ondorioa izango litzateke, inbertzio handiago bat beharko lukeela, martzan jarri alizateko, eta denbora gehiago. Hala ere, esan dezakegu, dakigula kasu honetan, egoera honetan, gutxienez inbertsore bat prest dagoela horreta jarraitzeko, negoziazioan behintzat sartzeko. Eta 3. aukera izango litzateke, gaur ere gerta daitekena, edo zer gauza gerta daiteke, eta labea modu desegoki batetan itzaltzea. Kasu horretan labeak erabat galduko luke bere balioa eta ezingo litzateke berriz piztu naiz eta saiatu konpontzen. Nola nahi ere ikusten duzu arriskua, 3. aukera horretarako, alegia hartutako konpromisoen ondoren gaur
labea erabat itzali eta era ez kontrolatuan itzalita balioa galtzeko? Bueno, arrisku hori badago, bai planteatzen zuten segurtasunagatik, gerta daitekela, edo bai planteatu zutela eta antza komplikatua da egin behar den prozesua, eta aitzaki edo benetako errealitatea izan da, edo ez dakigulez, teknikoak ez garenez, ezin dugu asmatu zer den gertatuko dena, baina gaur nire ustez aukera hori oraindik mahai gainean dago. Oso auzi teknikoa da, gehienok ez dugulako era honetako labe batek nola funtzionatzen duen ikusten, baina iruditzen zaizu zuzendaritzaren partetik ari dela labearen egoera aitzakia bezala erabiltzen beste asmo batzuk, alegia, enpresa izteko adierazitako asmo hori aurrera eramateko? Bueno, hau iritzi pertsonala da, baina nire ustez bai egia da, oso aldez aurretik erabaki deita zeukatela Laudiotik joan behar zutela, eta hau gertatu da eta ezagita itzakia, baina erabiltzen daudela modu baten aurreratzeko irteera. Inbertsore berriaren aukerari buruz, zer informazio daukazu? Egon liteke norbait interesatua epe laburrean lantegi honi heltzeko? Hor dago gakoa historia guzti honetan, nire ustez. Egia da, ez dela lehenengo lantegia izten dena, baina duen berezitasuna da, interesa demostratu dutela. Badaudela inbersoreak, prest daudenak, edo interesa dintzat demostratu dutenak, ez? Eta aukera egongo litzatekela negoziatzeko eta irtenbide bat emateko bai lantegiari baita lanpostuei. Hor dago gakoa. Eta horri eutzi behar diogu, ez? Zentzu horretan, badira, kontaktua izan dugu, eta aurretik datorren azterketa bat da, eta gutxienez batek bai aurkeztu duela interesa. Bertako enpresak dira? Ez. Kanpoko enpresa dira? Ez, bai. Ze enpresa den esan dezakezu edo komeni da? Bueno, igual nire ezagokit. Eta inbersore hori bilatzeko prozesu horretan, udala ulertzen dut, Jaurlaritzaren eskutik ari dela prozesu egiten? Bueno, a ver, hemen bigarren fase bat sortzen da. Laudion prozesua askoz lehenago sortu zen Glavistaren itxierarekin, eta horre negoziazioak egon ziren guardianekin planta hori martxan jarraitu alizateko, eta hor sortzen dira harremanak. Eta hortik udalak jarraitzen du mantentzen, aukera posibleak saiatzen bizirik mantentzen, ez? Eta orain bigarren fase batetan sartzen gara, zeinetan ez da Glavistaren itxiera soilik, zeri badagoia, orain ere beste fase berri batetan sartzen gara dela guardianen itxiera. Orduan hemen guardianek planteatu du, beraiek egin dutela azterketa, ez dutela topatu bere interesekorik, eta administrazioari, Eusko Jaurlaritzari proposatu diote, beraiek prest daudela, entzutera administrazioak eskaintzen dituen proposamenak. Beraz, kasu honetan, guk lagundu dezakegu gure neurrian, baina administrazioa eta gobernua, industria eta bere alorrak izango dira negoziazio hori edo ikerketa hori egin beharko dutenak. Gure laguntza beti prest, beti telefono hartzeko eta biltzeko beraiekin edo zertarako, bai. Ikusiko dugu, inbertsio berrien aukera horrek ze frutu ematen duen, ikusiko dugu gaurko itzaltze prozesu, berez kontrolatua behar luken itzaltze prozesu hori bere horretan gauzatzen den, nola nahi ere, 171 langileren lana dago arriskuan, hori kolpea handia litzateke, familia askorentzat, baina baita Laudio berarentzat eta Aiaraldearentzat,
lehenagotik ere antzekoa gertatu dira. Ez dakit etengabeko arrisku baten pean bizitzearen sentsazioa duzuen. Erabatikoa. Pentsatu Glavistarekin 240 langile kaleratuak izan zirela, eta ez da bakarrik kaleratzea, ez? Bada ere jarduera ekonomikoa etetea. Kasu honetan berriz egoera berdina da. 171 lanpostu eta jarduera ekonomikoa etetea. Sentsazioa da desindustrializazio prozesu batetan gaudela, desinbertsio prozesu batetan, eta deslokalizazioaren ondorioz edo, eta kalte handia eragiten dio bai Laudio baita eskualde osoari ere. Zentzu horretan jada sortu ziren, alarma sortu zen, piztu zen, eta inbertsio batzuk aurkeztu eta onartu ziren PAI eta PEC direlakoak eskualdean modu arinean aktibatzeko eta inbertsio horren bitartez eskualdearen beheranzko joera horreri buelta emateko, baina oraindik ez dugu ikusi bere erabateko aplikazioa, oso gutxi inbertitu da oraindik ere eskualdean, eta argi dago ez dela nahikoa eta gehiago beharko dugula ikusita orain gainera izan dugun beste kolpea. Gaurko egun erabakigarria, Guardianen etorkizun horretako, Ainize Gaztaka Laudioko alkatea eskartzen ditzugu Euskadi Irratierentzat tartea hartu izana. Zuei, mila. Hurrengo batera arte.